Igandean jokatu zen Berazubiko estadioan Neskup txapelketa. Infantil neskek futbolan jokatu zuten txapelketa. Lehenengo edizioa jokatu zen eta horren behar izateko Antxon Iglesias antolatzaileetako bat, hemen daukagu, ongi etorri. Bai, ongi etorri, eskerrik asko. Igandean jokatu zen Neskup txapelketaren lehenengo edizioa. Nola joan zen txapelketa, nolako balorazioa egiten du antolakuntzak? Bueno, horreneko balorazioa erabat positiboa da ez, dago, bai, etorri zen jendea, entrenatzaile, gurasok, denok eskertu dute izan zuten tratoa eta egun oso ederra pasatzen zutela eta aipatzekoa dena ez, eta gero baita ere entrenatzaile gure artean pixkat komentatu gerun eta baita ere oso ondo eta baita ere aipatzekoa klubak eman digun babesa eta gero guraso taldeak ez, guraso talderi gabe ezin izango genuke olako txapelketa bat antolatu. 8 taldek parte hartu zuten, 2 multzotan sailkatu zituzten talde horiek, denek kontra jokatu zuten goizean, maila handiko partidua ikusi ziren ez, pixka nola joan zen goiza azaldu guzu? Goiza izan zen, partidu aldetik, sailkapena jokatzen zuten, eta nahiko orekatuak izan ziren partidak. Baten bat igual irautzian 2-3 gol, baina bestetan oso orekatuak. Edozein salkatu zezakeen, gero arratsaldean txapeldun fasea jokatzeko. 8 talde aipatu ditugu Euskal Herrian lurralde ezberdinetatik ekarri ziren talde horiek, etorri ziren talde horiek. Saiatu zinetan ez, parte hartze hori zabala izaten eta leku ezberdinetatik ekartzen talde horiek. Bai, neskan futbolean txapelketa asko antolatzen dira eta gu junitzen geha bai Gasteizea, bai Iruñara, bai Bilbora eta orduan pixkat beraiekin konpromiso txiki bat genuen eta etorri zidan Bilbotik Pauldarrak, talde bat neskakin lan itzugarri egiten duna, Gasteizko neskak, Gasteiztik ere bai, eta gero Naparrotik Itaroa eta Lizarrako talde bat. Eta hemen Gipuzkoatik Intxordi eta Hernani eta gero Tolosatik gubiok, A eta B. Denen kontra jokatu zuten 2 multzotan esan bezala eta arratsaldean etorri ziren final aurrekoak eta finala. Final aurrekoetara Tolosako 2 taldeak iritsi ziren, Tolosa A taldea eta Tolosa B taldea. Eta finale erdietatik finalera sartzeare lortu zuten 2 talde horiek penaltietan. Nolako izan zen penaltietan biek irabazten duten, baina sufrituta? Bai, Tolosa taldeak Itaroa izan zuen aurkari eta oso atzean sartuta egon ziren Itaroakoak eta kosta izan zen gola sartzea eta izan sartu gola eta orduan penaltita ez, sorte izan zen gero penaltitan irabaztea eta betaldekoak ere Pauldarrak bazirudien talde sendogoa zala, baina borrokatu zuten bere partida eta gero penaltitan aurrera egin zuten eta guretzat klubeko entrenatzaileentzat ilusio handi bada ez, aurreneko txapelketa antolatu eta gure bitaldek finalera. Finala Tolosa beren kontra jokatu zuen eta lehenengoak izan ziren irabazle ataldekoak, etxekoak irabaziko zuten hori jakina zegoen, ataldeak irabazi zuen, nolako izan zen final hori? Finala burrukatu baita ere izan zen, eta betaldeak dena burrukatzen du eta nahi zien ataldeko irabaztea, urte bat gaztegoa dira betaldekoak, baina ataldekoak azkenen bere jokua eta erakutsi zuten eta azkenen gainditu intzituzten txikiak. Hemen dazkagu, taldeko 2 kide ere, A taldeko kapitaina, Jone Saizar, eta B taldeko kapitaina, Jone Zinkunegi. Kontatu guzti pixka nolako esperientzia izan zen igandekoa, nola joan zituen txapelketa? Lehenengo 3 partidutan 2 partidu irabaztea pixka zei izan zen da, bat erresta, gero finalea iristea suerte izan zen, penaltita gero. Guko izen lehenengo 3 partidok hasieran kostatzen egun gola sartzea lehenengo minututan, baina gero ja sartutako oso lasai ibili ginen da gol gehiago sartzea lortu genuen. Eta gero ja atxalden semifinaletan penaltitan hori suerte kontua izan zen, eta finalen baita ere kostatzen egun, baina gero azkenean lortu genuen. Ze garrantzia daukazu entzat horrelako txapelketa bat antolatzeak, herrian antolatzeak, nesken futbola pixka ezagutarazteko aukera izateak? Guri olako txapelketa jokatzea asko gustatzen zaigu ze oso ondo pasatzen dut eta azkenen herrin balin bada dena komodoa izatea. Emaitza aipatu dugu, herrikoek Tolosakoek irabazi zutela, baina agian ez da emaitza garrantzitsuena txapelketa honetan pixkat nesken futbol hori ezagutarazi nahi zen duten antolakuntzatik. Antxon azaldu guzue pixkat, helburu hori bete zen ez?
Bai, bueno, helburua, futbola eskusa bezala ez, konpetitzea zen, baina, helburu nagusia zen, ondo pasatzea, ezagutzea beste lurraldetako taldeak, harremanak beraien artean sendotzea, entrenatzaileen artean ere bai, eta baita ere, azken finean beste taldekokin etorri bainoren esan geniena, ez, aber ondo pasatzen deun, kiroltasuna dagon, eta egun zoragarri bat pasatzen dugun denok, eta etxera denok gustora joten gehan ez. Armailetan ere jendetza bildu zen hori ere aipatzekoa, neska gazte hauek ikustea jende jontzela. Bai, gilditu gea pixka bat liluratuta, ez, jendetza etorri zen. Eguardian ere, ez genuen etenik egin, bakarri genitun Benjaminak eta Alebinak, bai Azpeititik, Ordizitik, eta, etzan eten, eta jendea gaude pixka bat, pozik, zenbat jendetza etorri zen, eta neskan futbola gero eta gehiago ari da, Tolosan ere bai, eta horren lekuko zen, Armailak bete egin zirela. Hoxe da, igandean eskup txapelketak eman zuena, eskerrik asko, hiruei hon etortzagatik, eta beste bat arte, ondo izan. Mila esker, zuen disposizioan gaude, eta laguntza ederra jasotzen dugu baita ere zuengatik, eta mila esker, eta denon artean nesken futbola bultzatzen dugun. Eskerrik asko. Torneo hasia goizeko 10etan, eta lehenbiziko partiok izan dira Gipuzkoarrak eta gero beste eta guantxe bukatua. Egunen zehar jokatu iteu 5 partidu, goizeko 3ak normal irabaziteu eta gero atxalden semia penaltitan irabaziteu. Lehenbiziko partida izan dugu Intxaurdin kontra eta 5 huts edo irabaziteu. Bigarren partida Paularraken kontra eta 4 huts irabaziteu. Eta goizeko azkeneko partidoa Itaroa Uarten kontra jolastu deu eta 5 huts ustete baiten deula. Ze azkenen, entrenamendutan taula behekin egotea taula, bardun ondo ezagutziteu eta ilusioa bezala iteu. Onak dieta baino, ondo jolastu deu eta uste merezi genula erantzuna. Ilusioen diguz, torneo honekin esan nahi deu, neskak ere futbolen jolasten gehala eta existitze gehala neskak futbolen baita. Azkenen, mutiana askoz garrantzitsua da telebistan taula ateatzea, baina neskan ez da gehiagi ateatzen, baina guk nahi duguna esan da existitzeala eta guri importantea iruditzea gu.